Gerra hotza amaitutakoan, Sobietar blokeko herriak trantsizio garai nahasian murgildu ziren. Urte gutxian, Europako mapa aldatu egin zen, herrialde berriak sortuta. Kasu batzuetan, gerra luze eta krudelen ondoren. Mapa aldaketarekin batera, Europar batasuna eratzen hasi zen. Aurrerakuntza teknologikoek bilakaera biziari eutsi zioten. Telefonia mugikorrak komunikazioen mundua irauli zuen. Microsoften Windows 95 sistema operatiboak PC-en erabiltzaileen mundua eraldatu zuen. DVD-ak zakarrontzira bidali zituen VHS bideozintak. Nintendoren Game Boyk arrakasta izugarria lortu zuen umeen eta gazteen artean. Kontsolekin batera, Tamagotchi izeneko munstro txikiek familia askoren etxeak inbaditu zituzten. Telebistetara lehenengo reality showak iritsi ziren, luzaroan geratzeko asmoz. 1986an Dolly ardia jaio zen, arrakastaz klonatutako lehenengo gaztuna. Horren inguruan, zelula amen gaineko ikerketari buruzko eztabaida bizia piztu zen. Bien bitartean, herrialde aberats eta pobreen arteko zuloak handituz jarraitu zuen. Afrika kontinentean, kolonialismoak ezarritako muga artifizialen ondorioz, etnien arteko gerra krudelak piztu ziren bata bestearen atzean. 1980an, Golkoko gerra hasi zen, ekialde hurbileko bolborategia piztua zen. Kartzelan zegoela, bakearen Nobel saria eman zioten Nelson Mandelari. Hirugarren Guggenheim museoa inauguratu zen Bilbon. Mila 1987an, Harry Potter sagako lehenengo filma estreinatu zen. Netflix entretenimendu konpainia sortu zen. Diana printzesa Parisen hil zuten, atentatu batean. Viagra pilula ezaguna merkaturatu zen. Kartzelan zegoela, bakearen Nobel saria eman zioten Nelson Mandelari. Hirugarren Guggenheim museoa inauguratu zen Bilbon. Mila 1987an, Harry Potter sagako lehenengo filma estreinatu zen. Netflix entretenimendu konpainia sortu zen. Diana printzesa Parisen hil zuten, atentatu batean. Viagra pilula ezaguna merkaturatu zen.
church, I worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that breathless death, the good Lord, let me give you my life. Hamarkadaren hasiera eta amaiera, Estatu Batuetan izandako bi gertaerak markatu zituzten. Hasiera, 2001ko irailaren 11ko atentatuek. Haien ondorioz, hainbat gerra piztu ziren Asiako mendebaldean, eta atentatu andana zabaldu zen mundu osora. Amaiera, 2008ko krisi finantzarioak, higiezinen burbuilaren kolapsoaren ondorioz. Krisia Estatu Batuetatik mundu osora zabaldu zen berehala. Bien bitartean, Estatu Batuen hegemoniari aurre egingo zion superpotentzia berria sortzen ari zen. Txina, Asiako erraldoia. Europar Batasunak bere aldetik, hedadurarik handiena ezagutu zuen. 2002an euroa ezarri zen Europako 12 herrialdetan. Latinoamerikan bitartean, 21. mendeko sozialismoa zabaltzen hasi zen, Venezuelako Hugo Chávezen agintaldiaren eskutik. Aldaketa inguruko hainbat herritara iritsi zen luze gabe. Milenioaren lehenengo hamarkadan, lorpen zientifiko garrantzitsuak izan ziren. Enpresa teknologiko batzuek, izugarrizko influentzia izaten hasi ziren mundu mailan. Interneten ezarpena masibo bilakatu zen, baita telefono mugikorrena ere. Zabaltze horrekin batera, sare sozialen gorakada geldiezina hasi zen. Giza harremanak goitik behera aldarazita. Teknologiak eta zientziak aberastasun handia ekarri zuten, baina horren banaketa gero eta muturrekoagoa zen, hala pertsonen nola herrien artean ere. Herrialde pobreetako gerrek, txirotasunak eta populazioaren handitzeak ihes egitera behartu zituzten milaka eta milaka emakume, gizon eta ume bizi baldintza duinen bila. Haietako askorentzat, migrazioa odisea izugarria bilakatu zen. Pobreziak eta gerrak nahikoa ezpalira bezala, tsunami batek Tailandia suntsitu zuen, 240.000 hildako baino gehiago utzita. Psikosia zabaldu zen Europan behi eroen gaitzagatik. Dolarra Ekuadorreko txanpon ofizial bilakatu zen. Prestixek katastrofe ekologikoa sortu zuen Mediterraneoan. Klonazioa zalantzan jarri zen doliardiaren artritisagatik. Mars Express zundak bizitza aurkitu zuen Marten. Uaik erabakita, Uranok planeta izateari utzi zion. Psikosia zabaldu zen Europan behi eroen gaitzagatik. Dolarra Ekuadorreko txanpon ofizial bilakatu zen.
Prestixek katastrofe ekologikoa sortu zuen Mediterraneoan. Klonazioa zalantzan jarri zen doliardiaren artritisagatik. Mars Express zundak bizitza aurkitu zuen Marten. Uaik erabakita, Uranok planeta izateari utzi zion.